Para alguno con getorla txapelen kanalera hasi aurretik mi esker nire kanalean zaudeten pertsona guztioi nire bideoak ikusi. Hala ez, eta hemen dakarkizuet aspaldiko partez bapur bat Blizzarren zehozer gestorren bidez eta jongora partidatxo batzuk. Jokatzera ondo pasatzeko dakizu moduan, nire kanalean behintzat niburu bideratzen duena da jokoan disfrutatzea, irabazi zin galdu, hori ez da gure arazoa, ez gara profesionalak, beraz, jokatu bat dugu partidatxo batzuk, ia zer moduz moldatzen garen, eta ea nola hutsunak egiten ditugun, eta hasiko gara isilpekorekin. Bueno, zure eski txikitu gaituzte, baina helburu batzuk ere hortik ere baditugu diru apur bat lortzeko, eta gero agian ere erosiko ditugu behintzat hiru sobretxo, ea zenolako kartak tokatzen zaizkigun oraingo honetan. Total Warhammer 2 kanpaina jarraitu beharko nuke, baina orain ez dakit nola planteatu. Beraz egin ditxagongo dut, gainera tornazten atatzen da DLC berria. Eta usuz jolastuko dugula La luz me concederá la victoria. Hombres lagartosekin. Tu espalda. A ver, ez dut honekin joango garela. Vale, ezin dugu zerekin, batxanda pasa. Bueno. Ia, zertu batzen zegoen, edo zer jartzen duen maian, zer jartzen badu. Zirilikos. Hore jarriko dugu. Ondazteko. Mintzat eraginkorra izan daiteke guretzat. Nire mazak ez hau desprestatu gara purra aleatorioak. Bueno. ¡Tiempo de matar! Batxanda pasa. ¿Hay algún herido? Bueno. Nire pikutara doa. Ez. ¡Tiempo de matar! Listo. Entzaz zuzenen ezin gaituzte erasatu oraingoz. Baina, bueno. Me pregunto... El placer es mío. Vale. Ezin zuzenan niri erasotu. Provokar dudalako mai gainean jarrita. ¡Por el rey! ¡Por el honor! ¡Listo! Vale, pikutara. Eskorik entxe garrantzitsua izan da guretzat. Provokarrekin.
sí! ¡Por el honor! Allá vamos. Erasora. Gaueko aditzik onena balirarekin. Eta da moko hori kendu behar dugu erditik. Aldugu moduan. Toma ya. Oso ondo. Beste doktor bakarrekin. Vale. Allá vamos. Zorra. Mi mano está llena. Venga, vale. Oso ondo. A ver. ¿Hay algún herido? Bueno. ¡Ah, putada! A ver, venga, va. ¡Castigo, sí! ¿Alguien ha pedido un médico? Los de Turalea no sois bienvenidos. Bueno, oso ondo. Zintza beintzatua da. Ya bueno. ¡Por el rey! ¡Por el honor! ¡Sí, colega! Bueno. Ahal izan dugu nahi dugu. Vale. Pandaria será nuestra. Oso ondo. El sol se ha puesto para mí. ¡Por el honor! Hala. Entzetarik kendu dugu erditik. Hemen hasi momentutan galdu dezakegu. Joder. Vale. Bien jugado. Bueno. Arro butxarekin.
Joan gara hogeita bost esbirro horiek suntsitzera bentsat ez bideotxo honetan, eta apur bat damaso guztiak frogatzen ditugu, edo alik eta gehienak. Uste dut hau izango ditzatekela nire masorik onena ziurazki. Baina, bueno, ¡Jaina! ¡Contra Uther! Britney Spears. Lucharé con honor. Tú lo has querido. Oso ondo. Vale. Listo para la acción. Vale. Hala. El deber me llama. Vale. Una flecha, un muerto. Ahora. El deber me llama. En el punto de mira. Ahorra, perfecto. Vale. El deber me llama. Vale. En el punto de mira. Vale. El deber me llama. Habla. En el punto de mira. Listo. Urezko apur bat kaskarra da, baina bueno. Bueno, ya está. El deber me llama.
Vale. Eres un incordio. En el punto de mira. Espresia sartu dugu apur bat. Horrekin jokatuta. Las puertas están abiertas. Perfecto. Las puertas están abiertas. En el punto de mira. Egin beharreko gauza zen. Esadatzen duzun. Déjame pensar. Pásame la llave de tuerca Arcolú. Increíble. Uste dut hori ingo dugula. El deber me llama. Vale. Eso da. Es que... Adiós. Listo. Perfecto. No sé. Nunca sabrán qué les pasó. Adiós. Toma eso. Toma eso. Listo. Las puertas están abiertas. El deber me llama. Las puertas están abiertas.
Observa el poder de Ventormenta. Cargado y listo. Adiós. Vale, dena ondo bada hurrengo txandan irasi beharko genuke. Principios. Tengo una escopeta enorme. El deber me llama. Berdin zaigu. Eta hor, eta badago. Vale. Bien jugado. Vale. Gure da joango gara. Mentzat bi monstru hiltzeko gai izango gara, bai, edo ez uste duzu zuek. Ez dakit, Hala, venga, aurkitzen dukun zeo, zer. ¡Lunara! ¡Contra Malfurión! Benetan. Protegeré los bosques. Sinuala, Vale. archidruida. Venga, vale. En fin. Robotak eta murlok bat. Murlok frigituta gozoak egon behar dira, ez? Izan ere, arrainan txekoak dira. Bueno. Bueno. Hala. Bat gutxiago. Benetan. I don't understand.
Nunca sabrán qué les pasó. Que va. Allá voy. Luis García. Luis Sangría. Vale. La cosa ha hecho que yo hago. Toma una bestia parda. Hola. Uy. Las puertas están abiertas. Tu alma será mía. Allá voy. Bueno, está cierto, Juan. Ahí va. Controla cori que sucede. Allá voy. A ver. Vale. Quebrarme el trueno. Allá voy. ¡Listo! Ahí va. Por nada. Vale. Allá voy. Bueno, libera tu cara purgat. Las puertas están abiertas. Nada de su madera. No, vale.
¡Listo! Vale, oso txarto gaude orain. Oso txarto. Oso ondo. Toda una bestia parda. Ese esbirro todavía no puede atacar. Allá voy. Vale. Vale. Acá. Alimenta a la tierra. Allá voy. ¡Listo! Perfektoa. Egan defentsa jarriko duzu, edo agian ez. Algu bederatzi. Haha. Ez garregarria zara oso, Baina, vale. Nahi duzuna. Vale. Allá voy. Alimenta a la tierra. Hala, horra. Bueno, defentsa nahiko altua daukagu. Baina zer daukan hor. Oh! Vale. Zertarako behar dut hori. Badut erabili. Alimenta a la tierra. Allá voy. Ez dakit ze karte izango ditudan hor. Baina ara zi, dut uste hasiko dudan. Cabronazo. Allá voy. Alimenta a la tierra. Oso ondo. Allá voy. Alimenta a la tierra. Hala, listo. Bi helburu lortu ditugu. Partidu bat galdu, irabazi ez dagote gai txarto. Berrogeita hamar. Eta 100. Wow. Eta era lau sobretxo irekitzera. Soy yo. Es...
Proiektar magedon beste bat. Eta beste bat. Eta beste bat. Berdin zebeza guztia. Orduan guazen irekitzera. Gara honekin, trono heladorekin. A ver. Wow. Laugatik, irubi bat, kargar, jaizten duzu momentuan eraso dezake eta gainera bizitza falta bazaizu lapurtu egiten du. Hirugatik, lau bat. Eta inbokatzen denean beste esbirro guztiak izosten ditu. Bueno. Batgatik, esbirro baten azken hatxa berreskuratzen du. Bosgatik, bost bat. Eta turno amaieran esbirro aleatorio baten eraso puntua gehiru gehitzen dira. Eta hemen logatik hiru bat. Eta nire armaren estadistiken berdina izango dugu. Vale, joango gara orain. Hemen. Hirugatik, bat, magnetismoa. Zaten zuen hau. Bale, etxaiek erasotu behar dute honi eta gainera provokazioa dauka. Hirugatik, bueno, ez dago txarto. Bigatik, karta laburtzen duzu. Eta elemental bat jokatu bat duzu, kopiatu egiten duzu. Zerogatik eraso eta bizitza esbirro batena aldatzen duzu. Amargatik sortzi bat enbestir. Geisten baduzu eta etxai hemen esbirro bat badago, erasotu dezakezu zuzenean txanda bat itxaron aurretik. Eta hemen bosgatik eta esbirro guztien bizitza eta erasoa bat bihurtzen da. Honekin azken aurrekoa neserta bat zaigu. Hemen hirugatik, lau bat, kombo batekin, puntu bat erasotzen ematen dio zure armari. Hau da, jaisten baduzu karta eta gero hau jaisten baduzu, osea manak ematen badizu, gehi bat daukazun armari. Zen armari. Bigatik, eko. Hau erendik ez dut ondurertzen. Laugatik, zebetxe bat proba okazioarekin. Bigatik. Bale, uste dut hau dela jaisten baduzu eta mana gehiago baduzu, erabila duzula gehiago, baina esango zigur, eta hemen beste pogo komun bat. Laugatik, irubi bat, botatzen ditu hiru txapel, eta txapel bakoitza gehi bat bizitza eta erasoari. Eta hemen viajo ungoruzu dela. Vale, hor servido potentea. Vale. Laugatik, pues lau bat, arrasar. Ese daño.
eta bi karta lapurtu. Hirugatik zure heroiari hartzen badiote ere zaio gertatuko. Komun. Bigatik 0-3 bat. Lehenengo txandan ezin da ikusi. Eta zure heroi botereak ere ondoko esbirroi afektatzen die, karta normala. Batgatik, bat. Eta heroi botera altzan duzun urrengoan, bi puntu gehiago minengo du. Eta epika. Sortxegatik, etxaiaren mazo erdia zuntzitzen du. Bueno, lagunok hau izan da dena, espero du gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiagoa.